Errusiaren erasoa eta NATOren politika espantzionista gaitzesten ditugu. Baita Europako gobernu guztien gero eta militarismo handiagoa ere. Ukrainako herri langilearekin solidarioak gara, eta Errusian eta Europako gainerako herrialdeetan gerrari uko egiten dioten emakume eta gizonen alde gaude. Ukrainara armak bidaltzeari uko egiten diogu. Izan ere, gertakariek erakusten dutenez, horrek gatazka areagotzeko eta Europa Errusiarekin gerrara bultzatzeko baino ez du balio. Euskal Herriak ez du Gernika eta gerrak herriarentzat dakarren sufrimendua ahazten. Horregatik, alde bateko edo besteko refuxiatu eta desertorei elkartasuna adierazten diegu. Ah, parfait, bien. De passer le brevet et de le faire en bas, oui, je peux juste le saluer. Là, je pense que c'est mieux. Entendu dans le fait que vous attendez cette décision, je crois pouvoir dire qu'elle devrait intervenir dans les tout prochains jours. Et donc, voilà, je ne dis pas dans quel sens elle est, mais je pense que voilà, vous aurez une réponse très rapidement. Et donc j'entends et je comprends que vous, parce que je me déplace dans le Pays Basque, vous veniez me le dire. Et donc je le reçois bien comme ça et je le transmettrai également. Enpresa transnazionalen eta giza eskubideen euskal zentro bat sortzea aldarrikatzen du Euskal Herriak kapitalari plantok. Euskal Autonomia Erkidegoarekiko operatzen duten enpresa transnazionalen jokabidea kontrolatzea edo, ezta? Puntu garrantzitsu, bereziki garrantzitsu bat izango litzateke, giza eskubideen urraketaren gaineko berekiko kontrol bat ezartzea egitura honen bitartez, ezta? Zentroen eginkizuna, Euskal Enpresa transnazionalen atzerriko jarduerak eta inpaktuak arautzea eta haiei buruzko kontuak eskatzea izango liateke. Kontrolatzea, bai, EAen euren erroa, euren matriza daukaten enpresen jokabidea hauek hirugarren herrialdetan, atzerriko herrialdetan jarduten dutenean, eta baita ere, atzerriko kapitalek gurera etortzen direnean, eta bertan finkatzen direnean, hauen jokabidea ere bai, kontrolpedo fiskalizazio publiko-sozial baten pean kokatzea, ezta? Lehentasun politikoa duen gaia deritzo kapitalari plantok, izan ere, krisi garaian enpresa handiek protagonismo handia hartu dute. Azken batean, korporazioen interesak giza eskubideen gainetik jartzen dituzte. Izan ere, enpresa transnazionalek askotariko inpaktuak eragiten dituzte, ekologikoak, lan baldintzen gainekoak, ekonomikoak, kulturalak eta abar luze bat. Hala, enpresek nazioarteko giza eskubideen esparrua betetzeko gune estrategikoa eskatzen du plataformak. Gaur egungo testuinguruan, larritasun hau areagotzen ari dela, batez ere, kapitalismoaren egiturazko krisialdiak eragiten ari den joera eta batetik kapitalismoaren errentagarritasun krisialdia, jada 2008tik ona zen izan zaiola aterabide bat eman kapitalaren ikuspuntu edo interesengatik, eta bestetik larrialdi klimatikoa, larrialdi ekologikoa eta krisi energetikoa, ezta? Testuinguru horretan transizio ekologiko, ekonomiko eta sozial bat gauzatzea eta bideratzea ikuspuntu demokratiko batetik, baita ere barneratzen du enpresa transnazionalaren fiskalizazio behar hori, ezta? Eta hor kokatzen dugu zentroaren pertinentzi estrategikoa edo. Joera sistematikoa dela salatu du plataformak eta ohartarazi du gainera geroz eta indar politiko eta aurrekontu handiagoak dituztela Euskal Enpresen nazioartekotzea sustatzeko estrategiek, politikek eta tresnek. Politikak, eta hor baditugu hainbat tresna, hainbat politika publiko, ezta? Baditugu diru laguntza programa desberdinak, gero eta sektoralizatuagoak, baditugu diplomazia korporatibo deitzen den hori, edo diplomazia ekonomikoa deitzen den hori bezalako tresnak, bidai instituzional politiko enpresarialak enpresen kokapena hobetzeko beste merkatu batzuetan eta abar, hauek garrantzi handia edo garrantzi
hasi joan den garrantzi izan dute pasaden hamarkadatik hona Euskal Autonomi Erkidegoan, ezta? Inkluso hori gertatzen ari da orain non arlo esparru globalean hitz egiten ari den halako desglobalizazio hasten ari den tendentzi bateta, ezta? Baina gurean mantentzen da enpresa nazioartekotzearen aldeko sustapen publiko argi eta estrategiko hori, ezta? Eta lehiakortasunari espazio oso ematen zaio eta ez dago beste aldetik inolako kontrapesorik irizpide sozial eta bueno, ez kompetitiboengatik, ezta? Araba, Bizkai eta Gipuzkoan ez dago egitura publikorik tokiko enpresek atzerrian jokatzen dutenean kontrolatzeko. Izan ere, egun ez dago informazio publiko eskuragarririk enpresa horiek giza eskubideen alorrean nazioartean duten eraginaz, bistakoa den arren sistematikoki urratzen direla eta oso ahulak direla betearazpena kontrolatzeko tresnak. Opakotasuna da ezaugarri enpresa transnazionalen jardueren ezaugarri egiturazko bat, ezta? Eta euskal enpresak noski ez dira joera global honen salbuespena eta hemen ere gertatzen da, ezta? Enpresa transnazionalen eta giza eskubideen Euskal Zentro Publikoa sortzeko eslegezko proposamena eztabaidatu da 3. Eusko Legebiltzarrean, baina ez du behar besteko babesik izan aurrera ateratzeko. Bozketaren emaitza onako izan da 71 eman dugu botoa, 26 boto alde, 47 kontra, ez da onartu. Urtez urte atzeratzen joan dira abiadura handiko trenaren obrak. Euskal Herriari dagokionean gainera, Euskali delakoaren eta Ipar Euskal Herriko lotura amaituta noiz egongo den oraindik zehazteke dago. Frantziako Macronen gobernuak dio HTaren bordel eta Akizarteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek Euskaliarekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Izan ere hasiera batean Ipar Euskal Herriaren eta hegoalden loturak 2030erako egon behar zuen amaituta. Frantziak atzerapen horiek administrazio arloan izandako arazoekin eta krisiak aurrekontuetan izandako ondorioekin argudiatu ditu. Atzerapen horien berri hartarazi ondoren, Aitor Estebanea jotako bozeramaileak Kongresura eraman du gaia eta Pedro Sánchez Espainiako presidenteari galdetu dio ea atzerapen horiek egiaztatu ditzakeen. Nosotros también nos vimos sorprendidos por esa publicación del organismo francés. Gaineratu du Europar Batasunarentzako estrategikoa dela Madrid-Gasteiz-Akize-Paris arteko trenbidea eta azaldu du Espainiaren esku dauden azpiegiturak 2030erako prest egongo direla, Euskaliaren zati eta Gasteiz-Burgos artekoa. Vamos, por supuesto, a cumplir con nuestro plazo, con lo que a nosotros nos corresponde y, por supuesto, vamos a exigir al Gobierno de Francia que cumpla con lo que efectivamente nos dijo en esa cumbre de Barcelona y que también está pidiendo la Comisión Europea, y es acelerar esos plazos de inversión. Dena den Frantziaren aurkako kexa ofizial bat aurkeztuko duela iragarri du, eta ildo horretan azpimarratu du Europar Batasuna Espainiaren alde dagoela auzi horretan. Prozesu bat aurrera emateko beharrezkoa da estatuen inplikazioa. Ez dugu onartuko. Bai, lanean segituko dugu. Bai, prozesu hori bururaino eramango dugu.
Oso pozik gauz, historikoa izan da, bi aldetatik, alde batetik lortu dugu behingoz enpresa hontan sindikatu guztiok elkarrekin joatea halako mobilizazio baten, greba bat konbokatuz, lehen biziko aldiz lortzen duguna enpresa hontan, eta bestalde plantiaren jarraipena grebari izan da itzela, izugarria. Printzipio, espero dugu enpresak aintzakotzat hartzea egin den mobilizazioa nolakoa den jendearen egoera, zerre dagoen jendea. Espero dugu hurrengo egunetan gurekin berriro negoziatzen hastea, geuk eskatuko dugu nola ez datorren astean negoziaketak berriro irekitzea, egongo dire beste mobilizazioak, grebak barne, enpresak ez baldin badu jaramonik egiten. Hiru hilabete baino ez dira falta, Bizkaiko ikastolen jaialdia ospatzeko. Izan ere, kontuan izan behar dugu aurten, hoi baino astebete arinago izango dela festa. Hau da, maiatzeko 3. Igandean, maiatzaren 21. Ondarroan. Zeba, erronka sale amorratua naiz, eta gustatzen zat orduan hori fusio horrek zela eskondu aldian elkarren artean. Eta bai esan da, elektronika pixka daka, bastante daka, baina adibidez estrofak askoz ere epiku hauak dira, askoz ere klasiku hauak, ez? Orduan mundu ezberdinak batzen ditut hemen. Benetan harritzen dituen, zemat jente etorri izan rodajea, zemat jentek nahi ban parte hartu, jentin ez da borretxek ez, zelago gogoan oizei bialdize ospatzeko eta bideoklipin agertzeko bai, orduan ni horretxaz galditzenaz, oso bereziz izan da.
Gaur hemen elkartu garenak Donibaneko bizilagunak gara. Eta bertan, bildu gara hurrengo otsailaren 25ean antolatu dugun kontzertu berezia aurkezteko asmoz. Zuregatik rock. Donibane, auzo bizia izan da beti. Egitasmo, proiektu, protesta eta gertakari ezberdinak zeharkatu dute. Eta horietako espazio naturala izan da. Auzo mailako borroka eta dinamikek markatu dute hemengo bizilagunon bizia, gure egunerokoa. Pagoada parkean egin nahi zuten gasolindegiaren kontrako protestak, greba. Llevamos de caña de vida, de desobediencia, de amores, de odio, de curro, de ganas y de autogestión. Seguiremos siendo los que le dan fuego a... Hala ere, ez da erraza izan auzo honetan euskalduna izatea edo abertzale sentitzea. Euskal Herriaren aldeko lana egin eta auzoa eraldatu nahi izatea. Pairaturiko gertakari ezberdinak oroitzeko espazioak behar ditugu. Elkarrekin konpartitu, besarkatu eta baita malkoak isurtzeko ere. Batzuetan, elkarrekin abestu, dantzatu eta gozatu beharra dugu. Zauriak itxi bai, baina batez ere, oroimena oinarri, etorkizuneko Euskal Herria marrazteko, sentitzeko. ezin dateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut sumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte siresten elemele paganoak. Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxamandu. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantzien izena eta